Apa, hola, kaixo, arratsaldeon, ongi etorri. Vamos, ondo? Bai. Bueno, Euskal Herrian aspaldiko partez, eh? Bai. Hiru. Esan daiteke kosta zaizula Euskal Herrira bueltatzea, ezta? Ze pixkat eman duzu kanpoan. Bai, kostatu pixkat, hori azken momentuan, hori protestak zeuden ez Txina, puntuan egon nintzelako guztia bertan bera, uzteko pentsatzen hon igual honeko kerrera egiten badu, eta Euskal Herrian harrapatzen hau guztiak berriz bueltan bidaliko naute segituan, hola? Baina azkenan hori etorri naiz eta oso pozik hemen. Zalantzekin, azken momentura arte, eta etortzeko motibo berezi bat ere bazen euken, ezta? Hortxe daukazu eskuetan helburu Rabel, zure kostatakoa, 7 urte esan duzu, Bai, bueno, ez da izan 7 urteko lana izan da, hasi nintzen idazten hori duela 7 urte Moskun bizi nintzenean, baina gero aparkatuta utzi nun, Txinan hasi nintzenean berri maile bezala lanean, ez neukan denbora honekin lan egiteko, eta urte asko egin ditut, hori kajoian sartuta egonda novela, eta azkenean duela 2 urte gutxi gora Pekinen hasi nintzen berriz bueltak ematen, eta hola. Azkenean ikusi du argia, eta oraintxe hitz egingo dugu zure liburuari buruz, baina orain beste berri emaile bati deituko diogu, berare askotan ikusi izan dugulako nazioartean guri berriak ematen, orain geltokiz geltoki dabilen arren. Biba, Jon Artano! Apa, Jon! Arratsaldeo, Xavier! Arratsaldeo! Urte berrion! Urte berrion, Jon! Urte berrion! Ondo? Urte berrion, zuri ere! Bai, ez da? Bueno, zuek lanagatik inoiz elkar gurutzatu zarete, edo tokatu zaitu? Maike aldiz aritxu gara lanean elkarrekin, baina aurrenekoz elkar gaur uste dut ikusi. Bai? Bai, aurrenekoz gaur, bai. Urte mordo bat eta gero. Bai. Eta Moskun? Baina Moskun egon ginen. Lanean? Bueno, amara unan... Bai, nien irratitik eta zuk. Bai. Baina gero, nik uste dut harremanik eta ez du nahi, nik behintzat horitzapena hori dut, ez du 2008an joan zinen Txinara. Bai. Ni 2008an joan nintzen Kolombiara, eta horre korrespontsaliaren malurak eta konpartitzen dituen. Bai. Zea, konversazio luzea marrak. Bai, ez da. Haizu, eta kazetari alderraia, Jon, hori jaio egiten da, ala ohitu egiten da bat horretara? Nik uste dut, galdera hori olatzi galdetu behartzea, nik baina askoz alderraia izan delako. Bueno, ez dakit, nire kasuan ohitu egin. Urte batzuk badara matzazu, Bai, Txinan 7 urte. Eta aurreko denak gehitu ezkero? Bueno, aurreko dena, ni Moskun bizi nintzenean kolaborazioak egiten ditu irratian eta berriaren zati dazten nu, baina telebistan Txinan hasi nintzen, eginen, bai, hola, zerotik. Eta ohitu egin naiz, hasieran eskaini ez zidatenean Txinara joatea, pentsatzen ez, nik ez den nire burua ikusten zuzenekoak egiten, eta gero ohitu naiz, eta ondo. Gustora zaude, ezta? Bai. Bueno, itzuliko gara liburura eskuartean daukazu, El búho de Rabel. Zer kontatzen duzu liburu horretan, Olatz? Joe, zagit, bueno, igual emozionalki pixkat itxia den pertsona baten historioa do, ez? Erdi errusiarra, erdi euskalduna da, Moskura itzultzen da, bere jaioterrira, ametxe batengatik berak kontserbatorioan burutu nahi ditu ikasketak profesionalki pianoa jotzeko eta horretarako itzultzen da, baina hor topatzen da berarki zer ikusirik ez duen emakume batekin, ilapandegi batean lan egiten duen errusiar batekin, Olga, eta beraien artean amodio historio bat sortzen da, eta horrek erabat desegonkortu egiten du protagonista. Baina horret, ez dakit, aratago nik esango nuke kontatu nahi izan dudala pixkat, musika klasikoaren inguruan prozesu bat izan duen pertsona baten historia, edo zakit oso nozte kontatu nahi izan. Zure bizipenekin, omen du, zer ikusia, baina ez omen da autobiografia bat, ez da? Ez. Pertsonaioetan eta gertatzen denean horrez dago nirekin zer ikusia duen ezer. Zuk ez daukazu pianoa jotzeko pianoa jotzen ikasteko ametsik ez duzu? Ni pianoa jotzen dut, baina hobi moduan, bai, ez profesionalki inola ere, eta ez daukat amets hori ere. Baina autobiografikoa da igual eszenatokian. Zen nik uste novela hau idaztean kontatu nahi izan dudala pixka, bueno, kontatu ez. Igual bildu nahi izan ditu da nolabait Moskuko xetasun txikiak, ez? Elbideak, hor bizi nintzen pixuan elbidea, edo horko parketan ikusten ditu negaztiak, edo olako eszenatokea, adibidez, neguan egunero gurutzatu behar nuen parkea, eta olako gauza txikia sartu nahi izan ditu nolabait leku fisiko batean, horrela gero ez azteko. Mosku beraz oso presente dago, ez? Eszenatokia Mosku dela, eszenatokia erraldoi hori, zuri zer pizten dizu Moskuk, hiri bezala? Oso polita iruditzen zait, baina egia da, Moskun bizi nintzenean negua oso gogorra egin zitzaidala eta igual eleberrian hori bai transmititzen dut,
Horregatik irakurri duten batzuk esan diaten nahiko iluna dela. Igual, egia da neguko Mosku hori hotza dela argi gutxi, ordu gutxi dauzkagulako argiarekin, kulturalki bai desberdintasun handia daude, eta baina ni beti esate dut, Moskura joan baino lehen Frantzian 3 urte egin nituen, eta bizitza askoz errazagoa izan zen, baina ez nau aldatu Frantziak, eta orduan Frantziarekin batzakat harreman ez txarra ez ona. Zailtasunek bat gehiago eragiten dute barruan, ez? Bai, Moskun zailtasunak eta Krimean zailtasunak izan nituen, baina harreman askoz bereziago bat daukat. Eta zerk erakarri zintuen pausu emateko, arrazoi ezin izan zen Krimeara joateko? Jo, ikasketak amaitu nituenean ez duen ikusten kazetari biztela hemen egiteko lan aukerarik, eta, gaztean nintzen, pixkat romantikoa, eta pentsatzen nuen, Errusiara ikastea, eta... Baina euki behartzen nuen Ernamuinen bat Errusiarekiko hori? Bai, Dostoievski, Rachmaninov... Musika. Bai, musika klasikoa eta horregatik, bai. Eta, ez dakit, Errusiara ikasi nahi nuen... Eta sarritan entzuten dizugu orain, pixka bat... Hemen mendebaldekook, euskaldunok eta euskaldunak ez diren mendebaldekook dituzten aurreiritziak ekialdeari buruz, Errusiarri buruz, Txinari buruz. Zuk baltzen eraman, zure zama, aurreiritzi zama Errusiarekiko? Bai, noski baietz. Bai, orain ez naiz oso ondo goratzen, horregatik bai gustatzen zait gauzak idaztea, ez dakitzu gertatzen zaizuen aurreiritziak dauzkazunean, baina gero joaten zeatenean lekura aldatu egiten gara, eta bapatean ahaztu egiten zaigu lehen nola ikuste genuen, ez? Neri hori gertatzen zait, pixkat, horregatik gustatzen zait orain adibidez, lehen aldiz Txinara etorri den norbaitekin egotea, beraien begiradaren bidez ikusteko eta gogoratzeko nola ikusten nuen guztia. Eta Rusiarekin berdin, ez naiz oso ondo gogoratzen egia esan. Baina bai, aurreiritziak neuzkan, noski. Esan diguzu 7 urte, lehenbiziko pausoak ematen hasi zinenetik, ez, novela honekin, zergatik luzatu da, hainbeste? Hasi nintzenean berri emaio bezala, hori aldaketa handia izan zen nire bizitzan, eta noski hasieran pixka zaila egin zitzaidan, orduan energia gehiagi hartzen zian lanak, eta ez naukan energia gehiago eleberriantzat, eta gero bai... Ez eskatzen du, ez da? Horrek energia, bakartzea, denbora, gauza asko eskatzen ditu, ez da? Bai, hori da, eta ez naukan denbora hori, eta bai, orain... Azken urteetan eukitut olako krisi momentuak eleberriarekin hartzen nun bakoitzan, esaten nun, ez gustatzen jazer eleberria. Hori gertatzen da, ez? Bai, pila bat. Gaina hori, Moskun bizi nintzenean idatzi nuen eta orduan beste pertsona bat nintzen, aldatu naiz. Orduan hori hartzen momentu batzuetan ez zitzaidan gustatzen, eta hori, krisi momentuak egon dira, baina lagunekin zorte handia dut eta beraiek asko animatu naute bai, beraiek esan diate benga bukatu behar dezu, ez dakizte, eta hori, buruan zama hori neukan, eta pentsatzen nun, hau ez banuen amaitzen, ezinezkoa izango zela gero beste zerbait idaztea. Eta beste zerbait idatzi nahi nuela hori argi neukan, Txinari buruz edo, orduan amaitu behar izan dut. Bueno, ea laster zerbait kontatzen diguzune berriz idazten hasizaren horri buruz, eta hau jendeari eman diozunean, inguruak irakurri duenean, ze jaso duzu? Ze esan dizute? Goizegi da? Ez, denetarik, irakurri zuen lehen pertsona nire aita, lagunek, hainbat lagunek irakurri zuten prozesuan hori, lagundu nahi izan. Iritzizke bihal izenien edo? Bai. Eskuiztribua edo? Bai, hori da. Eta hor, iritzia jaso nituen, eta gero argitaratu ondoren nire aita izan da irakurri duen lehena, nire aitak asko irakurtzen du, ni baino askoz gehiago. Eta? Eta esan zian gustatu zaiola. Bai, nire aita da. Bai, noski, nik uste bai ez gustatu zaiola. Bai, segitu honi irakurri zuen, esan zian erreza dela, irakurtzeko erreza dela, eta bar. Eta gero nire aizpake bai, esan dit gustatu zaiola, asko gustatu zaiola, eta gero nire amonak, 80 urteko amonak, bai, esan zian, ez zaiola asko gustatu, eta momentu batzuetan gora galea eman diola. Bai, hori amonak esan dizu. Bai. Ze badaude egia da, gustatu zitzaren hori esatea, ez? Ze badaude estena gogorrak. Bai, eta amonarentzat, hori 80 urteko amonarentzat, estena horiek oso esplizitoak eta bar, hori zantzen gora galea eman ziola. Eta pozik handiena, zerk eman dizu, aurreneko liburu duzu, pentsatzen dut, zuke hainbeste ordu eta hainbeste urte inbertitutako lan hori bialtzen duzunean argitaletxera, erantzun hori, edo kaxa iristen denean liburuekin, edo norbaiten mezua, edo... Jo, igual, ezakit,
Han Eslaba editoriaren erantzuna jaso nuen, esaten baietz, gaina goratzen ez oso ondo Beijingeko gure taberna gustukoenean negoen lagun batekin zerbait hartzen, eta ikusi nuen mugikorrean, eta oso poza handia hartu nuen. Eta erronda ordaindu zenien. Genuen, claro, bai, erronda ordaindu eta ospatu genuen. Eta gero kaxa, nobelekin kaxa etxera iritsi zenean, bai, gurasoekin negoen, eta ikusi nuen, beraiek ze pozik jartzen ziren, eta igual horrek niri poza areagotu zean. Hori kutsatu egiten da, transmititu egiten da. Bai. 6 urte dara matzazu, EITB-ko korresponsala izaten, Txinan, ezta? Ia zazpi. Ia zazpi, ezta? Zazpi egingo dituzu. Otsaian uste zazpi. Nola daude gauzak orain? Han? Zerbait aurreratu diguzu, baina... Bai, orain, egia esan oporretan pixka deskonektatu nahi izan dut, eta aldudan gutxien ikusi ditut albisteak, baina ezinezkoa izan da ez jakitea ze bertako lagunek eta kontatzen diate egunero, ez? Eta egoera orain nolakoa den, denak kutsatu dira, 2 astetan. Pasada bat izan da. 3 urte hauetan, benetan, nik ez dut ezagutu Txinan kutsatu den inor, ze oso neurri zorrotzak izan ditugu, ni oraindik ez naiz kutsatu adibidez, Txinan eta hemen erez. Eta hori, protestak izan ondoren batean ireki zuten guztia. Ziaboga hori nola egin zuten? Protestengatik hori... Bai. Esketa harrigarria izan zen hori, ezta? Bai, hori harrigarria izan zen. Askotan galdetzen dutenean, ea protesta hauek sorpresa izan ziren guretzat, esaten dugu, igual sorpresak handiena ez dela protesta izan, baino gero etorri zen erreakzioa. Ze hori izan zen egun batetik bestera, protestak izan ziren Beijingen, eta batean urrengo egunean, agintariek egin zutena izan zen alde batetik indarra erakutsi, adibidez polizia pila bat jarri zituzten hirian, eta horre egon ziren niri zuzenekoak egiten arazo pila bat eman zizkiaten poliziek, baino aldi berean iragarri zuten hori pixkanaka irekitzen hasiko zela guztia, eta egun gutxitan batean PCR-ak ez genituen egin behar, orain arte egunero egin ditugu PCR-ak denek Beijingen, eta hori ikusi genuen protestariek eskatu dutena betetzen ari zela gobernua. Oso garraroa izan da, protesta izan da, oso, emaitza ona izan duen protesta izan da. Baina hori aurrera gotik bai ikuste genuen, egin behar zutela lehenago edo beranduago. Ze ja jende oso nekatuta zegoen, ekonomikoki bai, kolpe gogorra ari zen sufritzen herrialdea, eta hori, eman behar zuten pausa hori.